Zua samaituko dira ardiek zure txian, ez da? Bai. Ize ontsi ize amaitzen dut. Honek, ontsi dike zen hogei rope, honitxe txakurrek entreneti etik, da honitxek atati etik aurrera, eta gero saldute besti. Oztain ardezik etik, honeske honeupe amaituten negusan, ze horrek emoten dabena ez da ezebe, baina neu gustora pasetot, eta gero bat txakurrekin niri egune pasetot jate, igerri inbarik. Eta hori xe eti dekuia zor, baina oztain amaitu hoxe, ni alabak ez da bierre ardirik. Inkluso alaba zaharrak beuken afrezinoi, ardimozten behin, laguntzen arizaten, baina beren ama, etzan ardireku hain beste, eta usain ekarten dabela, eta ez ditzen izten alabirik, gero itxitzen. Ostatzen aproak itxitun, arek ardi jazten bebai, eta ardi mozten bebai. Areri jarraitu bazeko, izango zen Andrasko bat, pastori, da hori be normala da. Badaz oin bebat, lehen bebai, da hori baina ni Andre iritzakon gurustan hori, neuri bez askori, alabi izek edan, edo neskak izek edan, hartu dezela beste bizimodu bat, eta nire ardezek untxe amaitzen dira. Izeleize urtebi, izeleize iru, edo neukagunta barte. Horrek goizarik ez da. Horrek amaitutea. Da bat txakurrepa, txakurrepe, ordin amaituko dira, ze ardezek endu ezkero, txakurrepe, ez da bier, etxizaintzeko uniko, edo neuke belta bat eiteko, edo neure laguntezuneako. Honek arditxakurrepe, askoke ardezetarako baino geiza para kompainia edo esaten dana laguntzeko erutestie igule kapitalekupe. Bai, Zaragozatipeta, bai, Bitxoizatipeta, nik ardirik ez teko, baina mendireta jutite guztetat eta para kompainia, eta holan saltzen dute kunak asko. Bai.